Kaixo, Seila eta Janire gara, Nikolas Larburuko Institutoko ikasleak, eta saio honetan nola erabiltzen diren plantak erakutsiko dizuegu. Ilearen lehunketa. Ile multzoa banatzen da, eta plantak ile multzo bakoitzaren sustraitik muturreraino pasatzen dira. Kanporantzako muturrak. Aurreko moduan bezala egiten da, baina muturrera iristean puntak plantzez markatzen dira. Uztaiez. Ile multzoa hartzen da eta bakoitza uztai batean kiribiltzen dugu. Gero plantak uztaietatik pasatzen ditugu forma finkatu arte. Kiskurtuta. Ile multzoa plantzetan, sustraietako altueran, kiribiltzen da. Gero, ile multzo osotik pasatzen ditugu plantzak. Tirabuzoia. Ile multzoa vertikalki kiribiltzen da plantzetan, eta gero hauek muturreraino pasatzen ditugu. Teknika hauek guztiak konbinatzen nahi dituzun beste orrazketak lor ditzakezu. Hauek dira ikusi ditugun orrazkera desberdinak. Ilearen lehunketa, kanporantzeko muturrak, uztaiez, kiskurtuta, tirabuzoia.